indako prozesu eta gero ze aurre ikustean itie Aldezarreko topagun hortan. Egile da igual bakarrak ezingo dela proiektua esplikatzatu hori gana proiektu guztiz bukauta ez da ona, baina bentsa prozesue bukadeu, proiektu hori gauzatzeko eta falta da gehien bat, ja pixket ladrilu esango jona, ez? Gune hori hartu eta gune hori egokitzatzea. Orduan, Aldezarreko topaguni zehatik. Egile da pixket azpetiko Aldezarreko egoerie dela terraza bat dela azpetiko Aldezarra, dela plazita, tabernak eta konsumo inguru bat dela. Ordu nahi izan pixket honi buelti eman eta Aldezarreko topagune bat sortzie, pixket sektore diferente ikutuko ustuna eta ez nahi zingo konsumo eredu bat ilotutako topagune bat. Eta, orduan, topagune zea antolatzeko zein izan da gure jarraipen foru, zenek hartu dugu parte, fijo bezala, hau aurre amatekon. Horren aldatetik egon dira udal ordezkari politikuk, eta hemen baita ere sektore diferentik egon dira zango nuke. Aldatik irigintzako gonda, pixket prozesue inda gero lagarrillo hori lantzeko bertzulako zea bat, irigintza ikuspegi bat baita ere. Gizarte zerbitzutako egon ziren, gazteriatik eta baita ere hezkuntza zinegozia pixket, danetik pixket, popurri pixket, udal osue hartuta. Gero baita ere udal teknikariek, berdintasun teknikariek, gazteria eta hezkuntza teknikariek eta baita ere arkitekto teknikue, porque guk topagune bat birmoldatzea guzenin, pixket ere muen aldatzea guzenin, guretzako kizto marabil irutuak idea bat, gero etortzat tekniku eta ez, hori ez da posible. Orduan pixket hori frenu jartzi egun pertsona bat berrezitala olakotan. Gero udaltzen buru baita ere, sargentu hilizan gurekin bilera guetan, eta baita ere errezitzaileko lantaldeko hainbat partaide. Orduan, proiektu zergatik, pixke proiektu sortu zen, Aldezarreko topagune hau ikuskatzean gune hortan lehentzeon zea bat, Gernikako arbolien hasi bat egin dago arbola zeon, eta kasualia zero intzan. Orduan, ze momentu hon, hor zozoiteko. Ero izan arbola hori eta kiston esplanai gerazigun, eta ez da tokitxarra, edo partezari, edo plazatik bastante gertu, eta pixket irigintza beste eredu bat erabilita, partatze prozesu bat ibilita, gune hori pixket zaiti, birmoldatzi, ez? Orduan alde batetik hori, gero baita ere, justu hemen ginen, jaztak izan mora, oinarri bi urte, oinarri antolautako herri zitzaile zareko zea baten, txarla baten esango, eta katalan batzu behien zekarri ziguen, behien proposamena ekarri ziguen, da pixket baita ere, gune hori libre gerazala eta katalanan ideia horiek, ez akortzen zaintzen, baina oso Itziar González, oso ideia hona zila, hori pixket uztartzi eta geuke olako proiektu moduko bat iti, ez, pixket. Eta gero oinarri eta iritikatekin harremanetan jarri ginen, eta zan pixket, espazio publiko hori beste irigintza eredu batekin, pixket irigintza eredu sozialago bat txertauta. Adibidez, beti indien proiektu udaletxin izin dira ideia bat etortzea arkitekto bat, plano bitizu, eta jutega orduan jutega herritarrena. Eta dazko, 10 eguneko alegazio fase bat, esatezuna, kuadro honetan ze egingo zenuke. Eta margen da maniobra bastante gutxi emate, orduan ez da behaiek sortutako proiektua, da behaiek behan iritzile ematen proiektu bat, azkenengo pintzela hori ematea. Orduan pixket horri buelti emate aldea sortu zen irigintza eredu, metodo berri hau, ez? Orduan proiektu honek, ondi bukau edo proiektu honek hiru helburu nagusi da eskalatik espazio publiko herritarren esku guztia eta kolektibo desberdinen parte hartze hori ziurtatzea, topagune bat sortzea, eta pixket gune seguru bat iziti hori erabiltzeen herritarrantzako. Gero, biharren puntu bezala, ahotsa ematie, normalea ahotsa eukitzezte benako, ez daudenak ohituta ahotsa ematea. Azken finin, ez dakit lehen zenek esan du, baina udaletxeta beti figura igualak eta jende igualak gerturatzea. Orduan pixket, geu gerturatzi lortzi, normalea parte hartzezte ben jende batena, eta pixket jaiziti, benetako herritarrak zein din, banik hori hartzia. Eta gero baita ere, pixket udaleko
zail desberdinak parte hartzi, alde batetik teknikari, zinegotzi eta bestelako partaide batzun hartin elkarlan bat sortzi, baina arte ez deuna udaletxin landu. Orduan, oain pixket, helburu esplikauta, edurnek esplikau proiektun prozesu zein izin dan? Bai, bueno, lantalde hau pixkat bagenuen lanian ari ginen, 2018an herri hezitzaile taldetik bai diagnosi bat egin zala eta 23an errebisio bat eman zitzaion diagnosiko hori, eta hor bai aurren autonomia lantzeko gogoa eta asmoa agertu zen, ez? Orduan, lantaldia hasita zegoen lanian gehien bat berdintasun gazteria zinegotzi gure arlotakoekin, baina pixkat hirigintzako lantaldia ere erakarri genuen eta hor pixka bat ekintza plan bat ere osatzen hasi ginen, eta ekintza plan hori osatzen genbiltzala etorri izan espazio honen eraldaketa edo aldaketa hau egiteko asmoa edo nahi hau, ez? Orduan, Anderrek esan duen bezala, Oinarri eta Iritikatekin harremanetan jarri eta ekin genion parte hartze prozesu honi maiatzetik abendura, pixka bat iragunduen prozesu bat izan da, eta udaberrian egin genuna izan zen tekniko eta zinegotzien lantalde honetan, alde batetik parte hartze prozesua zertan hausnartu, adostu, bakoitzak bere bizipenetatik lanketa bat eginda genuen, eta hor parte hartzea ez da bakarrik iritzia botatzea, ez? Askotan esaten duguna zeure egitea baita ere lan modu hori, ez? Aldezarreko diagnostikoat ere egin genuen, espazio desberdinak aldezarrean esan bezala, ez? Badaude espazio, nik uste eta espazio desente daudela, parkeak ere bai, eta hor ikusi genuen zertarako zauden, zein erabiltzaile, zeinek erabiltzen zuen eta zein etzan erabiltzen eta zertarako, ez? Eta hor ikusi genuen, asko konsumorako zaudela, terrazak, jende, esango dugu, jende herritar mota bat konsumitzera bultzatzen zuena, beste bat umeak egongo ziala, eta hau, ez dakit Azpeiti ezagutzen duzuen, baina dago plazatik oso gertu, frontoi txiki bat dago, ludoteka, taberna bat terrazarik ez daukana, eta espazio utz bat gelditu da orduan, parke bat dago, eta gero espazio utz bat, eserleku gutxirekin, itzal gutxirekin, eta zer bestelako esplanada bat. Orduan horri buelta emanaz, pixka bat lanketa honekin hasi ginen azan, ikusi baita ere zer eragile genitun eta norengana joatiare geneukan. Ez genuen nahi parte hartze prozesu bat, lehen esan da bezala, bilera bat egingo dugu eta ia zer irtetzen den, baizik eta gu geu joango gea talde desberdinetara. Orduan, multzokatu genitun, lehentasun batzuk jarri genitun, eta gure lehentasunen aurtean izan zian haurrak, gazteak, zaurgarriak, aniztasun funtzionala zeukaten herritarren gana ere bai, eta aldezarreko bizilagunez gain, emakume atzerritarrak hor inguruan ikusten genitulako topaleku bezala erabiltzen zutela. Aprobetxatu genuen, markinan bezala daukagula emakume atzerritarren talde bat, alfabetatze eta alduntzeko talde bat, eta horri ere heldu genion, ez? Orduan, bigarrengo fase batean ikusi genuen ze fitxa, zer elkarrizketa egin edo nola diseinatuko genuen parte hartze prozesu hau, eta ja definitu genuen zen taldeak nola banatuko genitun eta nola zailkatuko genitun. Eta ja irailean hasi ginen zen elkarrizketak lanak banatu eta lan banaketa horrekin elkarrizketa batzuk egin genitun, gu geu joan ginean talde desberdinetara, elkarrizketa horietatik jasoketa bat egin genuen,
bigarrengo fase batian, bertan, espazioan bertan, parte hartze prozesu bat egin genuen, talde desberdinekin, eta hirugarrengo batean osagarritze edo beraien jasotako proposamenekin zirriborro bat aurkeztu genion, eta bestelako ekarpenak eta jaso, eta abenduan egin genuna izan zen devoluzio bat, espazioan bertan, eta dana gonbidatuta, alde zaharrekoak ere bai, eta pixka, ni baino hobeto bertzatzea. Esplikatzen gundan ibitatzen da zein bat. Esan dakoa, talde desberdinetara gau junginan elkarrizketak egitea, eta hortaz aparte baita ere, gune honek daukan ezaugarritako bat, Azpeitin zezenak eta sokoa muturra ere oso ezaguna dira, eta gune hortan ere indarra handia dauka. Orduan, baita ere, zezen zaleen elkartera junginan, frontoia erabiltzen duten pelota taldekoen are bai, eta pixka bat jasoketa horrekin egin genuen zirriborro bat. Ez dakit gehiago zerbait gehiago, azten zaten. Nola izita da? Hasika, bai. Ez dauka egin. Minutua behido da, ez da hola milagro handi izan da, baina egin da erakutsi modu, Bai, pixkat, elkarrizketa horietatik jaso zana zen, espazioa bera, guk pentsatzen genuela igual eraldaketa handi bat beharko zula, eta etzan eraldaketa handiri behar, aterpe bat, gune seguru bat eskatzen zuten, kotxeak aparkaleku batzuk kendu, plaza handitu, pixka bat hor emaitza ikusgarri, aldaketa ikusgarria ziurrenik ez da izango. Baina bai prozesu honetan egindako lanketa hau emaitzak aukitzen ari dena. Gehien bat prozesuen erantzune beha baino gehiago, bukaeran kistuen gauza, makroproiektu bat azaltzi baino gehiago, prozesu beha zan importantia, zan esekula irigintzan inda metodologitik desberdin bat. Ez zebela jendik, 18 metroko tobogan bat hartzen da, kisto nahi dugu ez ezan prozesu beha da. Ezken fin irigintza eredu berri honen zea. Importantia, hobetzeko eta pasako? Bai, hobetzeko zen. Bai, hobetzekotan, hobetzekotan, edur nahi pau bezala talde desberdin askokin egon geha, eta egile da, justu, igual gure falio izin dela, baina alde zaharreko bizilagunekin hasierako fasetan igual ez dela kontun hartu, eta ja, osagarretze fazin hasiela behin kontun hartzen, eta bai igual sortu dela pixke, deserosotasun momentu batzu sortu izin dira, gehien bat esatela joku hemen bizi gaitu, eta zeatik ez da gure egin lehengotik kontun hartu. Zeatik enbeste kirol eragile batzuk, o plaza horren erabiltzaile batzu izatik hartuzako kontun. Orduan hor gaxi ulertu batzuk ontzien, baina gero azkenengo devoluzio fazin da esplikautan ikustet hori buelti emati lortu zela. Gero egile da, prozesu baita ere oso luzi iteala. 10-12 lagun egon geha bilera guzti horietan, ez? Orduan kostaite askotan maien dana egotie, hau behar zehazke beste lan asko azke, eta hori kostaite zen. Eta baita ere igual kanpo abierako komunikatiboki gaur egunin, ikasi proiektu behar importantu iziteana, hori igual baita ere gutxi lan duela, eta baita ere beste importantzia temarren dela hasieratik. Bai, lantaldea ondo definitu eta sistematuz, lehendikan ere hasita ginenak, hilean behin lantalde hau elkartzen jarraitzeko gogoa dago, eta gazteria, hezkuntza, parekidetasuna, hirigintza, teknikoak, zinegotziak, danak elkartzea zaila da, baina gogoa dago, eta hori da nahi deguna egonkortzia eta sistematizatzia, eta bilera batetik beste 4 lan gertatzen dira normalean, eta bere arriskuekin.
Pixka bat ikusten duguna da prozesuan nondik norakoak azaldu egin behar dela, kronograma bat hasieratik eginda geneukan, eta hori errespetatu egin dugu, eta jendeak bazekileen bilera honetan hau egingo dugu, eta lanketa honen ondoren bukaera badauka, ez? Ez kanpora begira, baizik eta barne maileko lantalde honetan, ez? Eta pixka bat herritarrei edo parte hartzaileei begira galdetu dana izan da beharretatik, ez? Zer behar dean eta ez zer nahi dan. Hor, parte hartze prozesu, ez dut komentatu, baina momentu batean jarri genuen olako marrazki bat, zuaitz baten irudiakin, eta bakoitzak bere anonimotasunean jartzeko zer behar edo zer nahi zuen, eta hor irten zian kontroli gabeko asmo nahi, tirolinak, eta beste eskultura bat, zezen gehiago, ez dakit zer, pixka bat, baina beharretara jaitsitakoan bestelako eskaerak egon dira, ez? Eta aurrei ere galdetu zitzaioenean eta espazioan bertan espazio hutsa nahi izan, lurra berdintzia, aterpetxo bat, emakume atzerritarrei galdetu zaioenean plazatxoa zabaltzia, parkalekuak kendu, kotxeak sarrera ertero hori pixkat mugatzea, eta lasaitasunez topagune bezala lasai egoteko leku bat, ez? Eta hori da pixka bat zein dana bide laguntza oinarrita iritik atekoa auki dugu. Diru laguntza ere eskatu genuen, baina bigarrengo aukera bezala jarri genuen, eta lehen gortian batekin bakarrik galditu ginen, ez? Orduan diru laguntza momentu honen ez dugu jaso, baina aurrera begirako proiektuak eta bai. Lan bilerak dinamizatuko duena eta gideatuko duena izendatu beharra pentsatzen dugu oso beharrezkoa dela, tekniko bat edo kanpo aholkularitza bat beti ondo etortzen da, eta norbaitek dinamizatuko duna edo jarraipena egingo duna, bestela zinezkoa da lezokuak esan duna, ez? Zinegotziakin bakarrikan, zinegotziaren apostuaren derrigorrezko ez dakit jarri deten, baina sinismen hori bai lehenengo puntutikan bukaeraino behar dana. Eta gero elkarrizketak egiteko eta ere fitxa edo gidoi berdin bat danok erabiltzia garrantzitsua. Eta komunikazioa baita ere. Komunikazioa pixka bat igual hor fallatu dugu, ez da hori. Komunikazio aldetik ere ez genekion prozesu hau ere nola jungo zen, orduan komunikatiboki prentso bidez, argazkiak atera ditugu, baina hor bestelako indar bat ere jarri bagenuen herritarren gana askoz gehiago iritsiko litzake, ez? Gero askotan herrian ere eta Azpeiti bezalako kulturalki kirol aldetik movimentu oso handia dago, orduan beti dago zerbait eta beti dago zerbait komunikatzeko, ez? Eta horrelako prozesuak igual atzian edo isilpien gelditzen dira, ez? Hoxe, galderaiko egin.